Arratsaldeon, bideo honetan azalduko dizuet panoramikak eta selfieak ikasegoeraren sintesis bat eta jarduera nagusiaren zertzelada batzuk. Ikasegoera hau da, bereziki, pentsamendu autonomoa, pentsamendu kritikoa eta autonomia morala lantzeko ikas egoera bat, garai erreakzionario eta nerabeek inguruan eta mundu zabalean duten testuinguru konplexuaren aurrean beren gaitasunak landu ahal izateko. Batxilergo lehen mailan dago kokatua, Lasarte Horiako Oriarte ikastetxean, hain zuzen nik praktikak egingo ditudan tokian, eta azken ekoizpena izango da, nolabait ikasegoera guztien landuko diren mezu, gogoeta eta aniztasunaren aldeko eta mezu diskriminatzaileen kontrako idea nagusi horiek sintetizatuko dituen bideo labur bat sare sozialetako estandarretan egina, sare sozialetan zabaltzeko pentsamentuarekin egina. Garatuko den saio hau izango da ekoizpen nagusiaren aurreko zeregina, aurreko jarduera, eta zeregin hontan edo saio hontan mapa kontzeptual bat egingo da, orain arte landudan guztiaren mapa kontzeptual bat, mezu diskriminatzaileen eta horren inguruko lanketa guztiaren ideen antolaketa bat, konplexutasun hori paperera ekarretzaten edo pentsamendu konplexutasun hori modu sintetiko batean azaldu dezaten. Beraz, helburua izango da, kompetentzialki izan nahi da, konplexutasun hori elementu sintetikoetara ekartzea eta sintesis ulertmen ariketa hori egitea batetik, eta bestetik sintesis hori azaltzea, debate bat planteatzea, eta norbere posizionamendua defendatzea, beti ere, aniztasunarekiko errespetuan eta argudiaketa eta pentsamendua autonomoa landuz. Hori izango litzake, jarduera honen helburu nagusia eta planteamendu nagusia. Kompetentzia aldetik, 3 kompetentzia funtsezko landuko dira batez ere, herritartasunerako kompetentzia, hizkuntza eta komunikazio kompetentzia eta kompetentzia digitala, herritartasunerekoa batez ere, argudiaketan eta pentsamendu autonomoan eta aniztasunerekiko sensibilidadean eta lanketan, hizkuntzarena batez ere ideien antolaketa eta debatearen argudiaketa inguru hortan, eta kompetentzia digitala ikasegoera osoan txertatu dengo dana, kasu honetan aurkezpena eta debatea akonpainatuko da Euskarri digital baten bidez. Aurrez egingo dute hori, Canva bidez edo bakoitzak bere formatoren bidez. Kompetentzia espezifikoa berriz, batez ere 2 izango dira, filosofiari dagozkion atalekoak, lehenbiziko izango da pentsamendu kritiko eta autonomoaren lanketaren ingurukoa, eta bestea autonomia morala eta besteekiko, aniztasunerekiko errespetuan eztabaidak eta norbere ideak plazeratzearen ingurukoa. Izuzen, 3. eta 8. kompetentzia espezifikoak izango dira filosofia atalekoak. Helburu akademiko, sozial eta hizkuntzakoei dagokionez, bistakoa da, helburu akademikoa filosofiak ikasgai bezala duen zeregin zentraletako bat da pentsamendu autonomoa eta kritikoa garatzea eta herriartekotasun kompetentzia hori lantzea eta gai hau kokatuko litzake filosofiaren zeregin nagusiaren ardatzetako batean. Helburu soziala, gaur egunean mundu osoan eta bai Euskal Herrian, eta gazteek bereziki zaurgarri errepatzen dituen testuinguru batean, aniztasunaren aldeko eta diskriminazioaren kontrako argudiaketak eta testuinguru hori desgarranatzen, nundi datozen, ze azetikan ze implikazio etiko eta zibiko dituzten, hori dana nerabeak desgarranatuko luke, bere burua identifikatuko luke, antzemango luke, nolabait autorretratu bat egingo luke, hortikan selfiearena, realidade hori bere gorputzean eta bere pentsamenduan nola antolatua eta nundikan sartua daon, eta bere jarrera kuestionatzeko aukera emango lioke. Eta hizkuntza helburu aldetik berriz, hori guztia egiten duen bitartean, landuko ditu hizkuntzak bai modu idatzizkoan, espositiboan eta baita debatean egiteko garaian ere, jarduera guztian zehar hizkuntzaren bultan, eta zorre bakarrik, gero hizkuntza ere zuzenean erlazionatuta dago diskriminazioarekin, edo beraz hizkuntzaren analiziare egingo du, hizkuntza ez baita neutroa, orduan lanketa honen barruan hizkuntzan bertan diskriminazio mezu, espresioak eta identifikazioa izango du zereginetako bat. Metodologia aktiboak baliatuko dira zeregin honetan ere, jarduera honetan ere, batez ere, arazoetan oinarritutako ikasketa prozesuaren bidez, ikaslea izango da parte aktibo, irakasleak bideratzaile izango da zeregin guztian,
eta taldeka egingo duten dinamika izan da, honean ekarriko dutena, eta kasu honetan ere, hala izango da, beraz, ikasketa kooperatiboak bultzatuko dituen metodologia aktiboa izango da. Dinamikak 3 pauso nagusi izango ditu, lehenbizi azaltzea izango da, hau dinamika honen irakasleak egingo lukena, zertan datzan, bigarrena izango da, mapa kontzeptuala bera ikasleek taldeka aurkeztea, eta 3. pausua izango da, aurkezpen bakoitzaren ondoren, eztabaida egongo da, irakasleak berak bideratuko duena, eta nolabait talde bakoitzak mapa kontzeptual horri eman dion zentzu eta eman dizkion lehentasun eta ardatzak klase guztian konpartituko direna, eta beste taldeek ere horren inguruko gogoetak edo posizionamenduak azalduko dituzte, eta besteek erantzun eta dinamika, argudiak eta dinamika bat sortuko dena. Ebaluazioa eta kalifikazioa aldetik, ebaluazio hezitzailea planteatzen da, feedbacka izango da ardatz nagusietako bat, eta kalifikaziorako adierazle zerrenda bat atera da, kompetentzia espezifikoetatik eta horren gainean egingo da bukaerako kalifikazioa. Bukatzeko, azpimarratuko nuke, ikasgoera osoan bezala, jarduera honetan ere, ikuspegi teknopedagogikoa kontenplatu dugula eta txertatu dugula, teknologia erabili dugu ikaskuntza prozesua aberasteko, kasu honetan mainguruaren azalpena laguntzeko eta soporte digital bezala, bestetik, inklusio ikuspegitik, gelaren beharrak aintzat hartuta planteatutako jarduera da, eta gelako aniztasunari erantzuten dion jarduera mota bada.